Zertutza zartue, ekoizten diskutatu duten bezala. Topa danok eta osasun aurreko. Eta euren iritzi zonena eta beraz irabazlea Arralde taberna izan da. Ko guztak konfliktuak izan da, udaberria, euritzoa eta hotza egin du. Udaren eta matz biltze garaian giro beroak eta gozuzkitzua egin ditu eta honek bultzatu du aurteko txakolinaren gradoa aurreko estarekin konparatuz zerbait altuagoa duela eta produkzioa gutxiagoa. Ondo pasa eta badakizuen non gaude. Eguerdiota eskerrik asko, hau da neure hitzen txanda. Lurrik gabeko maski jaun bat naiz, ulertzen ere gaur landa. Gustora nago gaur getarian, izendapen hau eman da. Arroturik kanta, arriturik nago egia esan da. Sari hau nola eman didaten erdizu maiarri izan da. Aski sentsazio bitxia ez da gide. Enintzen gainera egun ondan sekula izan eta, gustora hartzen du, baina izendapen horrekin ez daide, burua txakolina bera pixkan astu godi, baina izendapenak pegatzen lasai hartzen eta uste dut txapelketa eta berso ibilbideagatik gehiago dela eta gehiago gelditzen naiz bersotan eta txapelketan eta denon artean egindako bide horrekin gaurko eguna zera berezitxoa da, baina ez dio dematen beste zerarik. Nintzen sekula izan eta bera jende pila bat bada eta arrisku puntua ere badu orain baraurik txakolina edaten hasteak, baina pintxo batzu gian eta eguna pasatzeko gainera eguraldi ere ona dago eta uste dut festa nahikoa izango dela getaria. Gustoko dut orain, aski ahula naiz txakolinari kontra egiteko eta ongi neurtu beharra dago eta txakolin baso bat edo bi aski izaten ditu normalean, beraz. Normalean bestelako edarietara gehiago jotzen du, baina gertatzen bada txakolina, gustora edaten dut. Edan dut eta fresko sartu zait, baina ez dakit hortik aurrera edaten baina esplikatzen ez. Zeuk ere zerbait esan nahi duzu? Txakolina hori sartzen duzu.